Bueno, egunon, hasiko gara, egingo dugu gure bigarren bideotxoa. Bai, Hemen gaur nire txanda da aurkezteko hemen nire gure bideolaguna. bai. Mikel Mendizabal, Mikel Mendizabal da hizkuntz irakaslea. Eta oso interesatu da hizkuntzak, berezitasunak, hizkuntzak, guztiak. Eta, bueno, gauza horietaz irakurtzen du pilo bat, gauza asko irakurtzen ditu, liburuak, dokumentuak, webean, gauzak eta beti atatzen ditu oso gauza, ez? Aipu interesgarriak eta gaurkoan atzo, egon zan, komentatu jasun. Bai, bueno, bai, liburu bat hartu nuen, hemen ikusten duzue, Donostiko Abe liburutegian, eta deitzen da The Japanese Language in Contemporary Japan. Da, bueno, liburu zar bat, 70. Amaierakoa, haren 1977ko liburu bat, eta soziolinguistikari buruz. Da, bueno, autorea Roy Andrew Miller, eta hizkuntzalari amerikar bat, eta hitz egiten du buruz Japoniera. Orduan, bueno, oso kurioso da, liburua motza da, ditu egun horri alde, beste ditu. Baina ikusten da nola antzekotasun handiak daude euskara eta japonesaren artean. Ia bi hizkuntza linguistikoki antzekoak, eta baita ere ondorio soziolinguistikoak, bakoitza bere neurrian, bakoitza bere, baina oso antzekoak. Hau ez da kasualitatea. Bai, mekanismo nolait esan da, mekanismo sintaktikoa neurri batean bederen konpartitzen dut. Hori da. Eta horren, bueno, nik hartu nituen nota batzuk, eta, bueno, nahi baizu irakurriko ditugu, puntu lehenengo puntu. Komentatu? Bai. Bueno, Shimomura Hiroshi, zen militar eta kazetari eta politikari japoniar bat. Eta orduan, Bigarren Mundu Gerran, esan zuen, bere hitzak izan ziren, gutxi gorabehera hauek izan ziren, egoera larri batean gaude, gure hizkuntza oso kaotikoa delako. Bueno, komentari hori buruz bere hizkuntza eta gainera momentu oso larri batean historia Japongo historian, nik uste oso adierazgarria dela. Gero beste hizkuntzalari bat, Kindaichi, abizenekoa, eta esatezun, ja urte batzuk beranduago, esatezun, Japoniera ez da zaila bakarrik kanpotarrentzat, baita Japoniarrentzat ere. Bere ustez, aldaketak egin beharko ziren hizkuntzan, eta bera oso kezkatua azaldu zen gai honekin. Bai, azpimarragarria da oso, nola beak esaten duen, aldaketak egin beharko zea da, hizkuntzan. Hizkuntzan, hori da. Mekanismoan. Hori da. Mekanismoan. Hori da. Emozio biziak azaltzeko adibidez, esate zuen Japoniera ez dela oso hizkuntza egokia. Bere ustez beste hizkuntza batzuk askoz egokiagoak ziren helburu honetarako. Bueno, euskaran zenbat gertatzen da. Zenbat euskaldun hasten dira gazteleraz hitz egiten, edo frantsesez pentsatzen dut. Noiz eta dagoen egoera larri bat, edo haserretzen diran, edo urduri dauden, euskeraz, bat batean egoera larri batean, edo haserrealdi bat, eta pasatzen dira gaztelerara, ez? Osak, hemen antzeko zerbait, ez? Gero, berak esan zuen ere, japoniarraren hitz ordena praktika ezina zela. Praktika ezina, ere hitz ordena. Asko esatia da. Eta ez da bat, dira bat, bi... Bai. Bai. Gero Moriari Nori, diplomatikoa eta pedagogoak, proposatu zuen inglesa Japoniako hizkuntza nazional gisa.
bere ustez hizkuntza japonierak zituen muga handiak eta ez zen egokia behar bezala izatzeko. Eta gero, urte batzuk beranduago, 50-60 urte beranduago, beste idazle japoniar bat, Shiga Naoya, beste horren beste proposatu zuen, baino ez inglesa, baizik eta frantsesa. Eta bere hitzak izan ziren japoniera traketxaren ordez. Eta gero, aipatzen du, bere ustez umeak gehiago ikaskiko zuten eskolan, eta gainera gehiago gozatuko zuten ikasgaiekin. Bai, gauza asko biltzen ari dira hor, ez? Batzen ari dira hor, ez? Hain zuzen ere hori, emozioak espresatzeko garaian, ez bakarrik emozioa, baizik eta ezakit ironia, humorea, gauza berezi horiek, olako ja ezakit konotazio bereziak, ez? Dituztenak, eta bar. Nola mekanismo azken batean burua azkenak arazoak erakuste ditun, eta logikoa da, zer nola jartzen ditun elementu berezienak, edo prosodikoki nabarmengarrienak, ez? Nabarmenenak, hasieran lehenago zen prestatu mezua, orduan gertatzea ze horiek ez daukate hainbesteko interpretaziorik, hainbesteko zentzurik, hainbesteko transmititzeko modu orduan ez daukate hainbesteko indarrik. Informazioa ematen dute. Informazioa ematen dute eta informazioa bera ere txartoago aiatzen da. Baina informazioaz gain, badago bigarren maila bat oso importantea zin, askotan ezan kontuan hartzen. Ez da bakarri maila informatiboa, maila importantea ez badago ulertzen ezer, akabo dana. Baina ez badago, informazioekin batia badago beste maila bat, oso importantia, zela maila espresiboa. Ez da bakarrik ulertzea zezaten ari dan, baizik eta ulertzea bigarren zentzu hori zen eman nahi zaion, zea hori ez, eta hori ere galtzen da. Ez da bakarrik galtzen informazioa, galtzen da informazioaren bigarren maila hori, askotan. Edo gutxienez ahultzen da. Eta hortik atortzen da, hori ez, ironia galtzia, humoria galtzia, izkera zikina, ez izan hain zikina, dana, emozioak, hori dana. Dana ematen da modu oso simple, oso gogor, oso gutxi landu bat. Eta hori nabaritzen da, orokorrian nabaritzen da. Azken buruan nabaritzen da, eta hauek esaten ari dira, buruz Japoniera. Nahikoa da ikustea kirol retransmisio bat Euskal Telebistan, edo demagun, gai neutro bat jartzeagatik beretzen. Askoz biziagoa da, esaten den guztia da. Futbol partidu bat, eta hori futbol partiduetan normalian ez da inbesteko aiza, inbesteko, ez litzake egon behar inbesteko, prinsipio diferentziariz, izaten dira oso mezu simpleak, baina ala ere, badago hor jarioa, badago hor beste zerbait, beste nahitzen da beste jarraitutasun bat, beste zerbait, ez, zuk esatuzun bezala, nun, nabaitzen da. Azken batian, oroar, nabaitzen da diferentzia handi bat. Askotan sufritu egiten da, euskal komunikabietan esatariak sufritu egiten dute askotan. Ez beti, baina egoera batzutan ikusten da, ja pentsatzen nahi dira ergatibo plurala. Zenbat da informazio trinkoagoa, eman nahi? Zenbat da informazio trinkoagoa izan, horren gara gehiago sufrituko da. Zeiten da, askotan, informazioa simplifikatu egiten da. Ez bakarrik moztu, ezik simplifikatu egiten dela. Ez dala ematen hainbesteko informazioa. Ez dala esaten, en la subdelegación territorial de... que depende directamente... de Osakidetza de no sé qué, ez dakit zer, ez da esaten hori, esatea Osakidetzako ez dakit zer, eta kitxo. Ez da bakarrik moztu egiten dela, baizik hori, simplifikatu egiten dela. Hori egiten da hor, eta egiten zen baita ere bikoizketetan, egiten zen zertan, eta hala ere,
gertatzen dira. Gertatzen dira, bai. Ez arrakasta gutxi daukaten pelikulak doblatuta euskarara. Bai. Daukate arrakastari. Eta bakarrik ekonomikoki lurralde aberatsa gehalako eta pentsasazu, ze horiek, gidoi horiek, guztiz landuta, simplifikatuta, adaptatuta, egokituta, eta bar daudela. Eta ala ere, mantentze dute olako gordintasun bat. Zein, nabitzen da, eta ez da erakargarria. Pelikula japoniarretan ere ikusten da. Mezuak oso simplea dira. Zine japoniarra asko gustatzen zait. Baina, batean pasatzen duten minutu bat esateko euria ari du. Eta nabaria da zenolako elkarrezketak izan dituzten. Oso motza, jarri komedia italianoa. Hori da espresioa leku guztietari hartuta. Osea, goitik bera espresioa, baina lehengo momentu da bukaera eraino, da espresioa. Eta ez dute sufritzen. Ez, gozatzen ari dira, lehengo momentutik. Bueno, a ber, sintaxiak ez du hori behartzen, hori ahalbidetzen du. Jo, izan dezakezu sintaxi nolabait esan lagungarria, eta zuk ez aprobetsatu hori ere, beste aukera bada. Baina normalian, hori daukasunean, normalian bukatuko duzu aprobetsatzen. Bai. Bueno, gero, bazegon zea bat, folklore ikertzaile bat, Japonek izan omen duen garrantzitsuenetakoa, Yanagita Kunio. Eta berak esaten Japoniar guztiak sentitu dutela ze zaila eta aspergarria den esaldi ertain edo luzeak egitea hizkuntza honetan. Ertain edo luzeak ez bakarrik ertainetan, baizik eta barkatu ez bakarrik luzeetan, baizik eta baita ere ertainetan. Gero beste editore bat... Errepikatzen da, betiko leloa, hau da, egin behar dana da, zaldi oso simpleak. Ze, momentuan bertan nun, hasten zaren komplexua egiten esaldia, gauzak galtzen du bere dana. Orduan, zeite dute, egin gauza oso motzak, inkluso gauza motzak oso moztuta, esan nahi dute supermotzak, esaldi bat ertaina ere baldin bada mozte dute, sintagma, ez dute esaten jarraitu batia, normalian elementu rematikoak, informatiboki berriena, bat dituzte hasieran nola balira elementu tematikoak, nola balira ezagunak, galtzen dute indarra, galtzen dute indar guztia, eta bihurtzen da, ezaten duen espergarria, bihurtzen da askoz ere monotonoagoa, askoz ere gutxiago indartsua, askoz ere, azken batian gutxiago efektiboa. Osea, ez da bakarrik informazioa ez bada ulertzen dela, baizik eta bigarren maila hori esan genuen, espresioarena ere oso importante, ez bada importantiena, hombre, ez baduzu ulertzen akabo guztia, porrota egin duen komunikazioak, baina, bigarrena ere, nahiz eta ulertu informazioa. Ulertzen baldin baduzu modu deskriptibo batian, espresioa galdu baldin baduzu, haizu, badagor ezkutuko problema bat oso importantia. Honek esaten du, aspergarria esaten du nien. Gero beste Uemuraz Sengio editoreak horrela azaldu zuen, bere hitzak dira, bidaiatu eta gero konturatu nintzen inglesarekin edonora iritsi alzarela. Ordea, etxera berriz itzultzean konturatu nintzen Japoniera hitz egitean trabatua geratzen nintzela. Eta esatezun hizkuntza misteriotsua zela Japoniak. Misterio. Etzekin hizkuntza baditzaz. Gero, Takao Suzuki, soziolinguistak, esate zuen, Japoniarrak kexatzen direla bere hizkuntza nazionala zaila delako. Japoniarrak. Japoniarrak, orokorria. Ez dela gauza bat hola anekdotikua, nik uste dut, baizik eta dala sentimendu orokor bat. Bere ustez, hizkuntzalari honen ustez, Japoniera hizkuntza praktika ezina da. Eta ere, azaldu zuen ez du izenik ematen, baina zenbait politikari eta idazle proposatu izan dutela
hizkuntza nazionala ordezkatzea beste hizkuntza batengatik, beste hizkuntza razionalago batengatik. Bai. Ez ditu izenak ematen, izen bat aipatzen du, ministro batena, baina bestak ez ditu aipatzen, Bai. baina hori hor dago. Hor dago intuizioa, Bai, hor daukat intuizioa. Bai, hori. Eta hizkuntzarik ez duela ezertan, bueno, gero hizkuntza nazionala ordezkatzeko, eta nahi hizkuntza razional eta praktikoago batengatik. Baita ere zioen mendebaleko hizkuntzalaritzak ez duela ezertarako balio Japoniera ikertzeko, alegia. Hizkuntzalaritza europeara, okzidentala, balio du hizkuntza mota batzuntzako, baino ez Japoniera bezalako hizkuntza. Benetako hizkuntzalaritzak balio beharko luke edozein hizkuntza. Bai. Beste kontua da, en fin. Ja. Eta, bueno... Hor beste kontu interesgarri bada, esan nahi dute, hor esaten ari dira buruz beste hizkuntza batzuk, ja ezagutu dituzte beste hizkuntza batzuk, eta ikuste dute zerbait hor, praktikoagoa. Igual ez dakite oso ondo aztertzen zer izan den hori praktikoago hori, baina ikusi dute hor zerbait. Eta hori puntu importante bada, ez bada ezagutzen besterik, oin arte Japonia bizi da oso modu izolatuan. Bai, hori behin da berriz esaten da liburuan. Ez da ezagutu besterik, eta orduan mundua holakoa da, ez dago zer berezirik, hola da mundua eta kitxo, ez? Bai. Noiz hasten den ezagutzen, beste realidade bat, beste kontu batzu, beste hizkuntza batzu, ikusten dira gauzak. Hori, Kanadan bizi dana, izan bat urtetan kanpuan. Ikasi du ingelesa, ikusi du, joder, ostia, hemen zer dago, hemen zer dago, beste mundu bat dago, beste mundu bat, espresiboki beste mundu bat dago, ez? Imaginatu kontrakoa, ez? New Yorkeko pertsona bat, juten da Japonea, pasatzen ditu 5 urte Japonen, eta gero botatzen da New Yorkea, eta esaten, eske, ezin dute inglesez hitz egin, botatzen da pilo bat. Nik gehiago esate dizut, nekez ikasiko duela Japonera. Hori gertatzen da, gustatuko litze jakitia, zehazki, hori Japonera ikasten hasten dienetatik, zenbatek lortzen duen maila ertain bat. Maila ertain bat, hau esaten maila ertain bat. Hala ere, nahiz maila ertaina izan, nekez itzen Japoniarrak eurak ere, ite dute. Eske horra da. Hori esaten dugu, Japoniarrak ere... Japoniarrak ere, eske... Ez da ikasten duenak arazoa ditula, baizik, hanguak ere. Bai. Gero kuriosoa da, zeren, aipatzen du... Japongo egunkari batean, Asahi Evening News egunkarian, hain dela urte asko, 74an, zuzen ere, idazten zuen argentinar batek, artikuloa, eta esatezun, Japonierrak hitz egiten dutenean, beraien hizkuntzan, umorea mugatua daukatela. Baina aldiz, erabiltzen bazuten hizkuntza, mendebaldeko hizkuntza bat, suposatu aldugu dela ingelesa ziurrenik. Argentinarra izan da. Edo gaztelera. Argentinarra izan da, pentsatu alduzu. Edo frantzesa, humorea askoz aberatxeagoa zara. Hori askotan ere izan da, adibidez, alemanak eta bere humorea dela askoz gehiago irorketak, kolpeak, holako gauzekin, imitazioa. Alemana baino gehiago igual, japoniarrak. Japoniarrak eur. Baina, karo, ez daukate nabardura guzti horiek, konparatutakin, zein hizkuntza indoeuropear, non informazio pilo basatzen da, eta nabardura. Ez oso interesgarria da, hau laburpen hau. Zeren, biltzen ari dira, benetan, zuge indako aukera honetan, gauza guztia. Humoria, dana. Donosti meintza badago Abe liburutegian, oso gomendagarria, motza, erresa irakurtzeko, eta nik edozeinek gomendatuko nire. Ederto, eskerrik asko, Mikel, eta plazer bat, hemen zuekin konpartitzea minutu hauek.